Batzuetan, ohitura kontua izaten da eta ez gara konturatzen erdera gara eskolatik kanpo dakigun hezkuntza bakarra. Baina zer aldatu hau, gure proposamena gu ere euskaraldian partea izatea da. 10 egunean ingurukoekin euskaraz erlazionatzean, errezagoa da gero ohitura hori mantentzea. San Antonioren saiatu gara Berbaon eta Belarrifin erraldak sortzea guk ere konpromiso hartzeko. Horan laburbilduta esanguratsuak iruditu zaizkigun manerean batutako esaldi batzuk. Euskal Herriaren lehen hizkuntza euskara izatea da nire desioa. Euskaraz bizi nahi dugu. Guk Kirmen Uribe idazle Ondarrutanaren testu bat aukeratu dugu. Euskara eguna ospaltzeko eta euskararen beharra eta papera aldarrikatzeko. Munduari begiratzeko modu bat, laguntzarrekin kantatzeko modu bat, horman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Pagoak ukitzeko modu bat, azalak irakurtzeko modu bat, hegoaizea usaintzeko modu bat, autoan negar egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian. Begietara begiratzeko modu bat, galderak egiteko modu bat, eskutik heltzeko modu bat, amets egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian. Bada altxor bat mundu osoan euskaldunok bakarrik duguna. Partekatuz bakarrik hartzen du bere benetako balioa gainera. Bai, euskara da. Beste hizkuntzak maite ditut, eta ezagutu nahi ditut, eta erabiltzen ditut, baina bizi euskaraz egin nahi dut. Munduari gure kolorea eman nahi diot, euskararena. Koloretan esnatu, jolastu, ikasi, kantatu, dantzatu, barre eta negar egin. Euskaraz irakurri nahi dut liburu eta sare sozialetan. Euskaraz ikasten nahi dut antzerkia, zinema eta telebista. Euskaraz egin nahi dut gaixorik nagoenean medikoarekin. Erosketak egiten saltzaileekin, entrenatzaileekin, kale garbitzaileekin, udaltzaileekin eta alkatearekin. Eta batez ere euskaraz, noski, familiakoekin eta kuadriakoekin. Euskaraz entzun nahi dut zuen eta gure artean. Ikusten dugunetik ikasten dugulako. Euskarari esker beste mundu bat aurkitu dugu, eta lagun berriak egin ditugu. Haunden belarri prest, urrengoan hau bizi, haupa. Kostata saiatzen gara entzuten, ulertzen eta idazten. Aleginak egiten ditugu naiz eta saia egin. Gai ez garela esaten dute. Bost axola zer dioten. Euskaraz bizi gure helburua. Ziur lortuko dugu haupa. Egun batean euskaraz bizitzea. Negos ikastetxeko ikasleok euskararen aragoak azalduko dizkizuegu. Bat, mingaina ausar. 2 belarriak adi. 3 euskarak behar du diru. 4 erabili egun eta gau. 5 euskaraz beti poz. 6 hitz egin denei. 7 inoiz ez da aski. Badabil kaletik kale eta plazaz plaza. Izan daiteke testu solasa edo jolasa. Zuk nahi duzun moduan. Arte euskara eta pasa. Batzuetako lezio guztietatik idatzitakoak izan dira gehien errepikatu eta idatzi diren. Mediku eta komertzietan euskara izatea lehen hitza. Enpresetan eta lan munduan euskararen erabila handitzea. Zaraizkaleko mugimendua tweet zuzeneko bideoak egiteko plataforma da. Non jende asko hizkuntzaren arabera zuzenekoak bilatzen dituzte. Durangaldeko gazte kuadrilek lehen hizkuntza euskara izatea. Bestalde, bizipenekin lotuta honako hauek azaldu dira. Txikitan aitun eta mamarekin euskaraz geneuzkan elkarrizketak. Oporretan, atzerrian egotean euskara entzutea eta euskaldun direla konturatzea. Txikitan ikasitako abizteak gaur egun oraindik entzuten direla. Euskal musika taldeen kontzertuak eta bertan egotean desfilolai eta ono. Euskara gehiago... Gehiagorekin eta gehiagotan. Eskerrik asko. Euskara galagu, ta kantuz dakarku, ez edinko naira hartan galdu. Bardoen lekua, bertsoak lertua, festa hau da gure mendekua. Irautea ez da dena, ospatzagun garena. Itxosoaren itxasontzi batean, urdietan, itxas zabalean, uste pasar itxosora, bizitzara ikusten doala itxasontzia,
doala urrutzen, doala galtzen, eta orduan zure ikusi modua dago pizka galduta, ja, larrialdean. Baina hauste pasarete loka bat, soka bat lotuta, gorputzaz, ja zuek deko zure beste aukera hobeago. Orduan, hori soka, uste euskera dara guresako adierazpen on bat, ez? Orduan, danak ibili dugu euskera. Euskara bultzatzeko eta sustatzeko garaia da, eta horretarako ez dago zer indargarriagorik euskaraz hitz egitea baino. Ekimenetatik harago, euskara erabiltzea gutako bakoitzaren esku dago hori. Eta bada garaia guk gazteok borroka horretara lotzeko. Euskarak aurrerantzean arnasgunerik izango badu, gu izango garelako bere birikiak. Gaur, kolorez, postazunez eta besten espatzen egongo gara, baina egun hau arrazoi bategatik egiten da. Zer aldarrikatzeko hain zuzen ere. Gaur, Fray Juan Zumarraga Institutuko Euskararen batzordeko kideak puntu hauek aldarrikatu nahi ditugu. Euskara, gure hizkuntza, Euskal Herrian erabiltzea nahi dugu gure aitona amonek egiten zuten moduan. Euskal Herriko gazteak, gure kultura eta tradizioak aurrera eraman behar ditugu. Eta azkenik, Euskal Herriaren zehar, Euskara berpiztu nahi dugu. Esan dugun moduan, guazen denok batera Euskarari laguntzeko Euskara erabiltzen. Gora Euskararen eguna. Gu, ez dugu eskatzen inongo lorerik moztea. Eskatzen duguna da gure lorea, Euskara, bizirik jarrai dezan utz dezatela. Gehiegi eskatzea da gure bezalako zibilizazio batean animaliak eta landareak babestu eta ondasun kolektibo gisa hartatzen direnean, gure barat partikularari errespetatuz guri euskaldunoi dagokigu gure lorea aurreratzea eta hemen izatea. Euskara herrietzi bezan keinatetzat ere aspaldi iragarritako goren, radoi eta tortura. Udalaren ordezkari garen aldetik guri dagokigu baliabideak eskaintzea gure hizkuntzaren baratza, azaba zaharraren baratza, dotore, bizdiragarri eta gustagarri loratu dadin. Azaba zaharren baratza. Ordun eguzkiz jantzi zen azaba zaharren baratza. Ordun zuaitzak bigaliz, ordun baratza lineratu zen mugak berriro zabaltz. Kaleen ikusi gabeko zuaitz berri bat zegoan, erdian guztien buru, haren gerizak herri baratza. Ezin dilkor egin nahi. Nire eta gormendi, nire baratz zaharraren antzalda. Egi, mami, biur adi. Lehenaren muinak aldatu beza, baratz zaharra, baratz berri. Hala ere, gerta daiteke egiteko horretan diharduenak, inoiz okerren bat egitea eta gauzak nahi ez bezala ateratzea. Baina zer egiten ez duenak, bi aldiz egiten du oker. Bat, ezer egin ez duelako, eta bi, egin ez izana bera oker jokatzeko delako. Eta Durangoko udala ire uste berekoa da. Egoera lasgarrietan ere aurrera begiratu beharra dago. Ezin gara besoa gurutzatuta geratu. Egin behar dugu erregintzako alor guztietan. Era guztietako diskriminazioak alboratzeko eta premia gilen dutenei laguntzeko. Gaur, hemen euskararen aldeko ekimenak egin dituzue eskoletako haur eta gazteak, desioen faktoria eta bizipen liburua. Apaindu dituzu eder asko eta ilusioz gainezka. Kontuan izango ditugu zuon iradokizun, proposamen eta kezka. Garena eginez beti ere, eskerrik asko guztioi.